Y para honok hemengo de vueltan, oraingo honetan lehenengo impresio batzuk egiteko, eta ikusten ari zaretenez, duela aste betez, bana hiltzarto gutxi gora bera, egon zen beta irekiaren, Star Wars Battlefronten beta irekiaren analisi txikitxo bat takart, opa, jozte dela gainean dana. Baliteke pizkat desinkronizatu joate, bale, negolako egiten alde batetik bideo montaia eta gero beste alde batetik edo azetiren behiz nire hotza hartuz, beraz, barkatu pizkat desinkronizatuta maitzen badu dana. Bueno, hori ikusten duzueia, edo normalitzen duzueia da, ematen duela Star Warseko munduan sartuta gaudela, bakarrik ikusten denekin eta entzuten denarekin. Benetan, jokoaren soinuak da gehien bat behar bada, edo niri gutxienez gehien bat erakarri zidan gauza. Hau da, jokoaren soinuak benetan impresionanteak dira, benetan bitxiak direla, super ondo inda daude. Eszenarioa edo eszenatokia orokorrean. Kasu honetan, ikusten ezareten maparen kasuan, dela, hori, elurtuta dagoen mapa hori, behar bada klasikoena edo klasikonetarikoena. Oso ondo egina, grafikoki behitu elurra hori ikusten da, nola elur eguzkia nola ematen nion eta elurraren dizdira. Orduan, oso ondo egina dago orokorrean. Kasu honetan, grabatu nuen eta niri kasu honetan, dakizunez okadan txartel grafiko zaharrarekin, minimoetan dago txartel grafikoa zera, kalitatea, baina minimoetan egoteko egia esan da nahikotxo harritu zidan, nahikotxo, oso ondo egina egia esan da, eta rendimentuz oso ondo zijoan. Gainera, 60 frametara blokeatuta zegoen jokoa, ezin zenuen beste framerate batetan solastu. Hori be eskertzekoa da gaur egunean. Eta, bueno, gutxi gora bera, olako hasiera bat egon ostean, pizkat mendi gutxira hasiko gara ikusten, nola... Bueno, jokoan zehar zeuden nabe ezberdinak eta abar. Vale, bueno, bizkat menua azalduz edo ikusten dana pantailan azalduz, goian erdialdean dago helburuak edo lortu behar dugun helburuak. Kasu honetan, errebeldak garenez, gure helburua da ateak lehertzea, eta hor jartzen digute ateen bizitza. Eta imperioa izan da, ateak defendatzea, besteen defentsak zeharkatu arte. Adibidez hori da defentsa arma bat. Bale, behan eskumaldean dekogu gure inventarioa, nola esan, gure ekipamendua esaten danak, nolabaiteko karta antzeko batzuk dira, zuk erosten zoazen eta gero ekipatzen. Bueno, beste bat azken finean, beste izan atxoket edo beste sistema batetan. Baina, bueno, nolabaitean betikoa, ez? Hau da, inventarioa jartzea. Eta gero, gepean eskerretara, dago minimapa antzeko da, zuk ikusteko non dauden lagunak eta txarrak, besterik ez. Gero ikusi duzenez menua, jokoaren barruko menuan, zaudenean, hautatu alduzu, espawnatu sin más, toki batetan, espawnatu lagunaren ondoan, eta gero dago ekipamentua aldatzeko edo arma aldatzeko eta gero partida hostatzen ari duena eskaintzen dizuna. Alde horretatik polita bitxia, pizkat ezberdina, baina nik uste pizkat hobetu beharko luketela espawnen gauza, espawneatzea eta justo ondoan enemigo, gaizto baten edo beste taldeko baten ondoan espawnatzea pizka bat putada da. Bueno, orain iwina etorri direla eta bar da Walkerrak atakatzeko momentuan eta orduan bakarrik egingo diezu emina. Besterik gabe. Bueno, hori ikusten dut nola ditzen dugun ja lehenengo laguntza, gaiztoen hegazkintxo hori. Oso ondo, soinuak oso ondo egina, oso polita. Egia esan da, abiadura gora bera, habilitate ezberdinak, bata zen abiadura gehiago joateko eta este bat kainonazo laser baten antzekoa, ez? Azkenean misiak elabili beharrean nolabaiteko kainonazo antzeko bat. Ez dakit erabiltzen dudan azken finean, honetan, atal 3-4 nabe ezberdin daude hor
hor bata estaren aurrean. Eramateko oso ondo, oso eroso zaguarekin, oso eroso eramateko, hori onartu barra daukat. Gainera zelai oso handia, orduan maniobratzeko be, oso espazio handia zegoen maniobratzeko lasaitasunez. Hori asko gustatu zitzen, ez? Momentan akzio simulazio nazketa hori, oso ondo egina. Hor dekogu beste gaiztoen bigarren hegazkintzoa, dela interceptorantzeko bat, interceptore bat edo horrelako zehozer, bueno, ematen dut ekizton hostia, eta ni pikotara bat noa da. Baina, bueno, oso ondo be, beste bi habilitateak berdinak ziren, kasu honetan, bestaren berberak. Uste dut rebelden aldean, bi nabe zituzten, baina uste dut be ezberdinak zirela. Ez nago oso ziur horretaz. Bueno, hori ikusten dugu berriz, nabe berberarekin, beste atal bat. Gero ikustu, horrein da enteratu nahiz, ikustu zuz LF bat F2, bueno, en fin. Hori ikusten dugu nola, bueno, oso espazio zabala dagoela momentu oro maniobratzeko zeruan, azken finean abiadura handian zoaz eta maniobratzeko espazioa behar duzu, benetan, ez da horrelakoak gertatzen dira. Hori ikusten dugu A-guina uste dut deitzen dela, eta gero dago X-guina dela klasikoena. Guztiok ezotzen duguna, hori nabe hori, errebelden nabe hori lau ego antzekoa duena. Oso eroso, misila eta eskutu bat dauka, babes bat, azken fin babesa, eta izaten dira orokorrean, bi kasuetan esan dezakegu direla babesa eta erasoko habilitateak. Abiaduraz, rebeldeen nabeak, abiaduraz imperioarenak baino geldoagoak dira. Behar bada misil batetik ihes egiteko zailago, baina, bueno, gustotarako ez, maniobratzeko eta errezago. Errezago maniobratzeko, hobeto kontrolatzeko badiezkasunetan nola zaitzen naizen mimenin artean zaiatuz besteara, nire zijoana estafatu egiten zen, hor lau tiro bateari, sin más, adibidez, orbitalko bombardearekin ateari nahiz eta defentsa aktibatuta izan mine egiten zenion. En fin, nolabaiteko, bueno, era ezberdinak ez? Hala gutxo gara, bera. Soinuak eta bar beti errepikatzen dut, oso ondo eginak. Kea, suabe, nahiko ondo egina, elurra oso ondo errapatuta. Esplosioak, ibiltzen zinen eta nolabaiteko zapaldurak. Hemen ikusten dugu atea, ate batekin ibiltzen naizela tiroak egiten, dipskat disparatzen, hor nolabaiteko onbarde bat deitu dezakezu. Tiroak eta soinuak super ondo. Grafikoki topera jarrita, atearen urratzak, kraterantzeko bat usten zuen lurran, oso ondo egina. Oso ondo egina. Ikusten da arma ezberdinak, 3 arma, ametraidorantzeko bat, orbitatik nolabaiteko eraso bat orbitatik, horrelako zozer, eta gero kainoi piezatuak. Atea egotzen zinen, bale, habilitate batekin, habilitate bat da hortik kalean aurketzen zuen bustantzeko bat, eta minutu baten bidez atea erabiltzen duzu, bale. Ondo erabilita, kriston puntu kantitatea irabazte izakezu. Nik behin partidatetan lortu dituen 4.000 ate batekin, osea hor minutu batetan. Eta gatu nintzen laugarrena azkenen partide horretan, baina bueno, hor entzuten duzue, ikusten duzue, zelako indarra sentitzen zen, nolabaiteko indartzu sentitzen zaren hor atea batekin, ez, horrelako ate batekin. Eta gero hemen dekogu imperioaren bigarren blindatua esan dezakegu nolabaitean, ez da tanke bat, baina, tankantzeko bat onar dezakegu azken finean, bipode bat da, dekoten bipode horiek, ez dut gogoratzen izenak, bi arma ditu, bi edo hiru arma, dekozu ametraidora, eskerreko zaguarekin erabiltzen duzun ametraiadora hori, eta gero dekozu bata, eta bata egiten du nolabaiteko Racimo, minibomba, Racimo eraso bat edo, Racimozko bomba, direla hainbatetan irekitzen diren bombak. Eta gero bian dauka misil bat, oso ondo dago, azken finean egiten helburua edo esan dezakegu dela
infanteriari laguntza eta nire ustez bete egiten du. Hau da, besteen edo gaizkien infanteria zugan zentratu egiten du, eta nik uste dut nolabaitean hori dela helburua zure taldeko infanteria aurrera egiten duen bitartean. Nire ustetan, helburu hori nahi kondo egiten du nire ikuspuntutik. Eta momentuz hori komentatzeko ez dakit orain ez dago askoz gehiago egia esan da. Erosiko nuke, egia esan da, bai, erosiko nuke jokoa. Oso gustora erosiko nuke jokoa. Momentuz ez dut erosiko. Nik gomainatuko nuke egia esan da, itxe pinta oso ona dauka. Gainera badakizu ez dagoela... Ez dago kanpainanik, dana multiplayerrean, gero dago single mission mantzeko bat, baina bi arten egin ahal dute. Didera horiek betan zegoen oleadaetan etortzen zirenak, bale? Osea, egin dezakezu bakarrik edo norbaitekin, orduan azken fina ez da berez ez da single player bat, ez da historia linear bat, igual Call of Duty edo Battlefield edo beste akziozko joko bat izan dezakeen modukoa, ez? Baina, bueno, eskuduak, saltzen ziren eskuduak eta oso ondo lortuta daude soinua, nola ematen diotenan eta abar, oso ondo lortuta daude. Hor nabiltzen duzue. Eta egia esan da, ez dago askoz gehiago komentatzeko. Gero bideoaren amaieran sorpresa bat daukat. Hor, lortu nuelako pare bat partidetan, lortu nuen batetan izatea Obi-Wan eta beste batetan Darth Vader. Oso duda asko zudela nola lortzen ziren, eta azkenean dira hortik, boostak, aurretzen dituzu modua, pertsona horiek izateko boosta aurkitzen duzu, ez, nola baitean. Eta, bueno, gero ikusiko duzu, dituzten habilitateak eta nik isiltasunean geratuko nahi zuek ikuste ezazuen. Orduan, komentatzea, bakoitza 3 habilitate dekote. Bata dena indarraren habilitatea erabiltzen dutena. Beste bat harinago joateko dorrelako zer, eta beste bat Darth Vader dauka espatarekin. Eta Obi-Wan espatarekin hori da. Bat espata, bat indarra eta beste bat harinago joateko. Indartzu sentitzen zela esan dezakegu, nola baitean. Nola baiteko indarra sentitzen duzula, ez? Azken finean, Obi-Wan zara, Darth Vader zara nola baiteko liderrantzeko bat, ez? Zela zure soldadu inspiratzeko antzeko bat. Ez oso... Oso... Ez dakit, oso indartzu edo, ez indartzu izan daiteke hitz oberena, ez dakit. Bueno, besterik gabe, itzeltzen joango naiz, gutxi falta dela ja Obi-Wan izateko. Espero dut gustuko izatea, gustuko izan buzue bideoa bakizu izan behar zuen, eta besterik gabe, urren arte lagunok. Know the power of the dark side.